Kaixo, Junkar Altugarai naiz, ia 44 urte ditut, zorupelbikoko fisioterapeuta naiz, eta momentu honetan ez dakit menopausika naizen. Momentuz ez daukat hilekoa, baina, ziklikoa naiz. 12 urterekin izan nuen nire lehenengo hilekoa, gainera nire familia osoaren aurrean izan zen, baina oso lagundua sentitu nintzen eta oso harrera polita izan zen niretzako, eta oso zainduta ere sentitu nintzen lehenengo egun horretan, beraz niretzako polita izan zen. Informazio falta itzela dago osasun eremuan. Eta nik uste dut ere entzun behar ditugula emakumeak askoz ere gehiago eta kontutan hartu gertatzen zaizkien sintoma guztiak, ez? Entzun behar ditugu edukitzeko oso historia osoa, ez? Ze ez da bakarrik prozesu biologikoa, baizik eta emakume horiek bizi duten eremu biopsikosoziala ere bai, eta horrek ere eragin handia dauka eta ez da kontutan hartzen, eta nik uste dut ere horrek eragin handia daukala eta horrek ere zerikusia daukala genero sesgoarekin ere. Histeriaren kontzeptuak oraindik dirau. Hori da, aintzinako Greziatik oraindik daramagun zama bat. Emakumeok eta garai Viktorianoan areagotu zen kontzeptu hori oraindik dirau eta niretzako grabea da. Beti pentsatzen dugulako, gertatzen zaizkigun gauza guztiak psikologikoak direlako, psikosomatikoak direlako, eta askotan gaitz hormonal bat dagoela horren atzean, ez? Eta emakumeontzako niretzako zama handia da. Ez bakarrik emakume horrentzako, baizik eta kolektiboarentzako, ez? Eta hori aldatu behar dugu eta urgentea da. Lehen gauza horiek ez ziren hitz egiten, alboratu egiten ziren, eta ez bakarrik osasun arloa, baizik emakumeok ere ez genuen horretaz hitz egiten, beraz ezen existitzen. Emakume pilo batek horregatik sufritu izan dute, izugarri, eta eskerrak gaur egun mahai gainean ditugula bai hilerokoaren zikloa eta bai menopausia, gero eta gehiago hitz egiten da, gero eta gehiago ikertzen da, eta eskerrak, ez? Gero eta gitxiago sufritzen ari gara emakumeok, eta gero eta gehiago ulertzen dugu gure gorputza. Lehenik eta behin begirada feminista sartu behar da osasun arloan, hori dudarik gabe. Eta profesional sanitarioak edo osasun profesionalak eguneratuak izatea, izan beharko zen derrigorrezkoa. Hau ez da aukera bat, hau da derrigorrezko gauza bat. Batipat, emakumeon osasunarekin lan egiten duten profesionalak, ez? Ginekologia, emaginak eta bar. Orduan, gero ere egon beharko lirateke adibidez zorupelbikoko unitateak lehen harreran osasun publikoan, ze gaur egun oso gitxi daude eta gehienak gara osasun pribatukoak, eta horrek ere eragiten du emakume askok ezin heltzea, ez? Guregana. Eta orduan apostua egin beharko litzateke ere osasun publikotik. Nik uste dut taburik handiena gaur egun diharduena da emakumeok eta neskak txikiek ere bai, ez dutela begiratzen euren alua, eta ez dute ezagutzen gure genitalitatearen anatomia. Eta orduan hor hutsune handi bat dago, eta hutsune hori dagoen heinean, zulo beltz hori dagoen heinean, falta zaigula gure anatomiaren parte bat, falta zaigu errepresentazio horren parte bat, bai sistema nerviosoan eta dana, eta horrek dakarren ondorioak. Orduan nik animatuko nuke hemendik ere, bai
neska emakume guztiok euren alua begiratzea ispilu batean, eta bueno, jakitea nolakoa den, nolakoak diren zatitxu guztiak, eta ondo arakatzea, eta ezagutzea gure gorputzaren parte bat den heinean, ez?